Eta nik umea izan nahi dut edozein ordutan libre egoteko. Eta zu Son Gokuren pare biltzeko. Eta orain ez dago haren moduko lasaitasunik. Bide berriak hartzeko garaia heldu da, erabakitzeko gaitasuna. Nun gelditu da etxeko lanak arazotzat hartzen zen garaia. Zenbat barretza bola hartan. Umea izan nahi dut edozein ordutan libre egoteko. Eta zu Son Gokuren pare biltzeko. Eta orain ez dago haren moduko lasaitasunik. Ez eizu ahaztu umea izan zinela eta guraso maiteak.